Bilboko Bizkaia pilotalekuan, orain ari dira, bozkora joetatik, bi pilotarien aurkezpena egiten, eta lauterdiko aurtengo final handiarena, Jokin Altunak lehen da biziko ez ustea, berak hartu egindu. Gaur beste bat ematera etorri da baina, amezketatik irtetera zijoala, jarraitzaileak han zituen zain, lankideok. Prestat dituzu irudi horiek, hemen. Begira, pankarta eta guzti, hortxe zituen Jokinek denak zain. Berak ez erretzekien, baina etxetik irten denean, Bilbora abiatu aurretik, begira, zen olako agurra egin dioten. Pizgarri polita izango du hori, inolako zalantzarik gabe, amezketako pilotariak. Ez du babes faltarik, biztan denez. Jokin pilotalekura iritsi deneko irudiak ere baditugula uste dut. Oraintxe ikusiko ditugu. Hemen zeuzue, armailak erabat utxik zeudela, iritsi da noski. Amezketarra, hortzen ordurako Erik Jaka, Olian Iparragirre Euskadi Irratiko lankidea ere bai. Ondoren aldageletan sartu dira, takoak jartzen ari ziren Erreziusta eta Arteaga besteak beste. Eta horixe amezketarraren iritsiera. Bi pilotariek ere jarraitzaile asko ekarri dituzte gaur Bizkaia pilotalekura eta asko egun pasa etorriak dira Bilbora. Amezketatik autobusean, Zaratamo hurbilago dago eta ez dakit handik nola etorriak izango diren, baina ikusten duzuenez, bi pilotarien jarraitzaileak umore ederrean ibili dira Bilboko kaleetan zehar. Eta amezketatik trikitilariak ere ekarri dituzte. Bat bederen. Eta orain alezkale umore ederrean ibili direnak hortxe dira armailetan eserita, txintxo, zer ikusiko. Eta aspaldian izan den finalik gazteen ariago, Josan, eta gazteak beti jende berriak hartzen du. Hala, finala dotorea eta gaztea, bi pelotai gazteek, eta ni beti izatet jende gehinak atzek gaztea izenen, inguru handi egitzek, herri bai, lantokitan, ikasketak iten nahi baditze, bai, eta inguru ikeragarri izan, eta pixkara galtzen, gurtek pasatzen diko azten bezala, final askotan balin bau, zea galdure pixkatitek, zea galduitek. Jarraitzailea goitu ere egiten ditu. Gaizki oitu, eta gero beste aldetik bakutzen bidea datzeik, batzu ezkondu, eta beste atzu Andrea menmente, eta gero ja, pixkara galtzen gutea iz. Eta gaur antzen batek, gaur giru ikaragarri, emozionatu eta hau pelotari erriti ateatzako nola zeatu dituen, nola atea hien animatzea, eta gero zean ebai, Bilboko kaletan ebai, eta oso polit izan da. Jarraitzaileak, mutil zein neska, hiek ere saldo ederra ekarri dute gaur Bilbora, eta horra kutxan gorderik zeuden lau pilotak jada pilotarien eskuetan. Bina hautatu zituzten osteguneko aukeraketan, aurrera Elena. Bai, iruditzen zait botileroen iritziak biltzea ere garrantzitsua izango dela. Arratsalde honek, Arratsalde. Bueno, haze girua Bizkaia pilotalekua. Bai, aga dau. Lego asteartean etorri nintzen baina ambiente gara dau. Egin esan hola ambiente egin hola fondoia beteta ustea pozamatu. Bueno, gaiz, zerri erreparatu behar dio bereziki Jokinek aukerak izateko gaurko finalean? Ez uste zein errebatu, bere partu egin behar du, eta bere haiten saiatu, optia horrela, tortzean atorriko, gaur ez da eune esperientzik egiteko, eta bueno, bere haiten saiatu, eta ateatzen ateagoa. Mikel,
oso konzentratuta ateratzen da, beti markagailua alde izan duela jokatu du txapelketan, behar bada horixe, bera ere oso konzentratuta eta ondo hastea. Dudik gabe, hemen, hasiera oso garrantzitsu izatea, eta jokinek aldrebes izan du ez, parti guzti maldan gora jarri zaizkio, buelta eman dio, eta eune gaur da, eta gaur dena aldrebes izatea. Bueno, aldrebes, bukaera bintzat, 8-2. Eskerrik asko Ekai, suerte izan. Vale. Eta ea zardion Pablo Berasaluzek, Urrutiren aholkulari, botelleroak. Arratsaldeon, Pablo. Arratsaldeon. Bueno, zure mutila gaur favorito argia omen da. Bueno, nik uste ez, nik uste jokin modoko pelotari handi baten kontra, ez dagoela favoritoik, eta bueno. Berak, Mikelek berea ondo egiten duen, eta berea ondo egiten badau, izango ditu aurkera guzti ditu nik, ez? Txapelketa handia egiten ari da, Bai, nik uste hot txapelketa handia indula, baina, gaur finala da, eta gaur irabazi behar da, baina, esan duten moduan berea ondo egiten duen, eta hori da importanteena, Dagoeneko jokatu ditu Mikelek, horrelako final handi batzuk, ez dakit nola ikusi duzun, lasai, urduri? Bueno, bera ondo da, Pasa que, final batzuk jokatu ditu, baina, final bat da beti, eta beti egoten da nervio horiek beti egoten dira, eta, hasiera on bat ematen dion, da ondo sartzen den partida. Eskerrik asko, Pablo. Eta maiteko irutzen zait, artekarien iritzia jakitea ezagutza dirua nola dagoen ere garrantzitsua izango dela. Benjamin Lazkano, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, itxura batean lan eta lan ari zarete, konta iguzu? Bueno, bai, gaur pixka moitzen nahi da. Diru bajo hauzi da, 50 euni, 50 euni jarreta do. Osa, azpitik nahi da azteatzen dirua. Beraz, favoritok bai, baina beko dirua ere bai, ez? Bai, asko dago azpitik, eta gora dijua, osa, azpitik gora dijua. Seinale hona da hori. Ez da seinale txarra. Eskerrik asko, Benjamin. Dirua badago, favorito argi xamarra da. Zaratamarra, baina azpiko dirua mugitzen ari da. Eskea badago azpitik ere. Eta hori ere, adierazgarria izaten da. Hemen dituzue bi protagonistak. Eta armaiak lehertzeko zorian. Gorriz, Mikel Urrutikoetxea. Eta urdinez, Jokin Altuna hirugarrena. Después de las presentaciones y del saludo, Urdina ikusi duzuen bezala Altuna izango da lehen sakea ateratzeko arduraduna. Ea ikuskizun polita eskaintzen digute. Sakea Urdin. Orain arte partida guztiak irabazi ditu Urrutikoetxeak, Altunari erraz irabazi zion Lekunberrin ligaskan, baina horrek ez du bost eta hasteko aukerarik ematen, sakerik ere ez du ematen. Eta lehenbiziko abantailatxoa behintzat, amezketararentzat. 2002 urteaz geroztik, finalik gazteena gaurkoa. 2002an Barriola eta Aimar izan ziren finalista. Barriolaren bigarren finala zen, Aimarren lehenbizikoa lauterdian. Orduan bien artean 47 eta 9 hilabete. Gaur Urrutikoetxeak eta Altunak 50 urte eta 2 hilabete bien artean. Eta 9 urte dira, bi finalistak 30 urtetik beherakoak ez zirela. Duela 9 urte, 2008an, barka, Aimar eta Irujo izan ziren, orduan biak 30 urtetik beherakoak. Hasi da partida! Gainean, ireki Jokinek, gurutzatu Mikelek, ezkerra irea bikaina, jaso Urrutik, ez da oso txuruna izan hori, aukera garbia izan du. Aurrena
aukera oso garbi Jokinek izan dik, eta ez handik etziokin, ez handik, ez, nik uste beburu esaldugula erabat, eta urruti pelota aukerakoa txapazpi aldein diola. Hau, pelota gabona izan dut, baina normala, ikusituk, hemen, ze kaskarra izan da dejada, hauko zulokoa zin. Ez dira, asbatu aurrera da oso kaskarra izan da Jokinena, eskura eman dio eta bera salduta geratu da, eta urrutik dena alde zuen, hemen txeuzue, eskura eman dio, eta lekuzkanpo geratu da Altuna, baina urrutiko etxearen jakoa txapapera. Bat eta huts urdin. Pelota intensioa ikusi, lehenengo tantontan. Zakea, gaizto, oso ongi erantzun dio Mikelek, bikain. Ezker zeharrona, jaso Jokin erdira. Ormabiko luzea, Sotamanoz Mikel, gaizto, ongi Jokin. Kantxo ona, Biltu, Altuna, ireki, zoragarri ireki ere, etzen erraza. Etzen bat ere erraza, zabalean zulua bazegoen, urrutiko etxea txokoan preso harrapatuta zeukan, baina jokaldia azkar eta zehatz egitea eskatzen zuen, bere kokapenak, kantxa erdian baitzegoen. Begira, hemen ongi bildutakoa. Kantxa erdien, bai, bat zeukean angulok horra aprobetxatzeko aukera, baina jokaldi oso arriskutsu, dik izan dekena, ondo inberdik eta oso ondo indik, jokaldi hori. Eta tantoa zen bizitasun izan du ikaragarri izan dik, eta oso bizi eta azkarra izan dek, tantoa hori. Azkar kokatutakoa. 24 segundoan 13 pilotaka da jo dituzte. Altunaren sakea. Sake gurutzatua, jaso urrutiko etxea. Sake irantzuten doktore, aurre, urruti. Ostongi, luze, Altunaren ezkerra ireha ere luze. Ormabikoa, iritsi urrutiko etxea, Aixe. Jaso Altuna. Bolea, ordu aukera, eta tanto dotorea. Ez du behartu bolea horrekin urrutiko etxeak. Eta Amezketarraren Ormabikoa bikain gurutzatua, berriz ikusiko dugu. Hemen bere buruari denbora emanez ongi. Ormabiko dotoreak jotzen ari da, aurtengo lauterdiko txapelketan urrutiko etxea goleaz. Baina orain honetan ez du behar bezala zabaleratu, gero Altunak bai. Horrez etokin dotore bukatu dut, baina tanto ondo jokalutakoa. Sakeak hiru, erreferak esperantza. Emat Altunen aldea beharko luke Amezketarrak dirua urdin jartzeko. Nik usteia hortxe ongoala, pare, ongoala izzatak, Ormabikoa boleaz, berak ere ez oso ona urrutiko etxeak ez du behar bezala gurutzatu. Eta Altunak, zoragarri, etenaldia eskatu du Pablo Berasaluzek, iragarkietaragoaz. Lau eta huts, Jokin Altun aurretik, etenaldia eskatu du Pablo Berasaluzek, Mikelentzat, badoa Jokin. Xabiak lehengo argitzeko, 2 eta hutsekoarekin parekatu omen da dirua, eta dagoeneko Jokinen alde kantatzen ari dira. Bat eta lau, sake laburregia atera du Jokine. Bi tanturekin berdindu alda dirua.
Hala digute, bieta hutsekoarekin. Ez zian asko behar, Ez, esan die gaina hiotzen aizela, eta diru gehiago zeola azpitik, eta horren esan nahi edo. Bat eta lau, beste pilota baten bila Urrutiko etxea, biziagoak aukeratu omen zituen. Urrutiz restau ondo indik, baina gero pelote hon ez gaizki haitu, baina bukatzeko garaien ez dik asmatu bai arte. Eta gaina errestasunak emantzizkio Jokinei. Eta Jokine berriz oso ondo bukatu dik aukera izan duren. Hortan, hori galdea bainaztekoa. Sakekin ikusi behar, sakekin, baki, partidu erabar aldatzen askotan. Aurrea. Ondo moldatu Urrutiko etxearen gantxoa. Xapagaineko altuna, hau Luzegi. Beti gora jotakoa izan da, indarra hundirik ez dio eman, baina aurretik eta beti gorantxean joz gero, arrisku hori izaten du pilotakadak, hemen ikusiko dugu. Bai, Garbi. Garbi izan da. Gantxon altunak, eraman Mikelek, ezkerra irean luze, altunaren bolea, Mikelek ireki, txokora efektuarekin, txokora Mikelek, eraman eta Ormabikoa, jaso Mikelek altunaren aukera, zoragarria. Ze tanto egin du eta batez ere, ze pilota eraman du. Defensa ikusgarri, ondeko pelototan, emate ziretzala itxiko. Eta iritsi eta agintzea pasa, jokaldi oso ondo atea zaio, Urrutik nahiko indik eramatea, baina hor Jokinek ikeragarrizko meritua izan dut. Gero buka ere oso ona eman dio, baina defensan egin duen lana ikaragarria izan da. Ez zirudien, eramateko modukoa. Mikel Zelaiak bidali digu mezu bat. Jontran golflariak Dubaiko torneoa irabazi du eta mezu bidali du Mikel Zelaiak. Gaur goizean golfean bizkaitar bat txapeldun. Ea orain pilotan Gipuzkoara etortzen den txapela. Aupa Altuna. Hemen ikusitare ikaragarri izan den. Sekulakoa. Defensan da. Defensa lan ikeragarri eta gero bukatu. Oso ondo jogatzen nahi da Jokin. Bere dena aprobetxatzen da. Eta nik esango nik restatuta oso ondo iten nahi dela, gauz batzuk oso ondo iten nahi dela Urruti, baina bukatzeko garaien. Eta nahi dela ez dela actuatzen nahi, eta lotuta eta txapelketan eman ez ditun errestasunek ematen. Urduritasunak lotuta ari da Mikel. Altunaren gantxoa, luze ederra pilotaka da. Jaso ordea. Txokotik zabalera ederra, eraman Jokinek. Denbora eman dio eta altxa, Urrutiko etxea. Gantxoa, hor da Jokin, bildu. Txokoan, hori ez. Ikaragarrietako. 2-6, oraintxe lortu du lehen biziko aldiz Mikelek. Altuna dantzan jartzea, benetan tantoa mendean hartzea, hasieratik bukaerara, orain ere defensa bikaina erakutsi du Jokinek, baina tantoa gorri, 2-6. Paul Bustinduiren mezua, Ermuko bunker lokaletik, aupa Mikel, Bizkaia osoa zurekin, aupa Urruti. Eta fisiko gire erakustaldi ematen nahi dugu arte, defensan da Jokinek, ikeragarrizko partidu jokatzen. Oso importante izango da fisikoare, holako ritmo jokatu da. Partidu aurrea di joan bezala,
ikusiko ju. Baina horre salto ikeragarri eman di, jokine. Horakada ikeragarri, hau dira, hortatxe eman di, fizikoki. Sake gurutzatua. Jokinek larri eramandu. Eta Mikeli kanpora joan zaio. Jokin gelditu eginda. Pausorik ere ez du eman, gelditu eginda. Ja, tantoa egintzat jo du. Abiatu ere ez da egin, baina Urrutiko Etxearen jokaldia kanpora. 7 eta 2. Eta nola aldatzen diren gauzak presiopean. Eta zenolako erreztasunak ematen ari den gaur Mikel. Txapelketa osoan ez bezalakoak. Donostiako Antigua auzotik Lolik Aupaltuna. Jokinen sakea. Gaizto, laure laburregia. Altunak ez du, ahon garbi ikusi horrengo hau, aurreko horman behera egin baitu. Bai, nabarmen hiteko itxu bera pelota horrek, Jo, etzeketu, nahi mendi ez baita ondo ikusten, etzatak. Ea. Baina. Baina gu oso urruti gaude. Eta Arraskoren gainean izango zuen. Arraskoaren gainean izango. Eta berak ere bi opari haundi. Bisake falta dagoeneko. Horrek esan nahi du Urrutiko Etxeak bakarra duela, berak egina, beste biak Altunaren opariak. Elkarri opari dezente egiten. Batez ere oso agarkiak. Urrutiren sakea erdira. Eta Altuna beste opari bat. Ez zuen misterio handirik sake horrek. Neretzat ez aldakun efektua matea. Efektu gine erantzutea. Aire kentzea, tiok. Niretzekit. Iruipen ala, Bai, ematen dit. Hor, azpiko pilota horietan efektua ematen normalean konfiantzarik ez duena, esten duk. Igual aire kendu nahien, igual. Bai. Hor garbi ikusten. Bai, hor, eskomutorrean garbi ikusten da. 4 eta 7. Bake gaiztoa. Jaso Jokine, ongi. Ole Urrutik. Aukera ona. Sokora. Bigarren erbana izan da. Talde garrantzia adierazi bezala. 5 eta 7. Aldeak asko murrizten orain. Asko murriztuta. Eta etenaldi eskatu aldute amezketarrek. Bai, eseri egin dira iragarkietaragoaz. Sakeak 5, errestoak 7, Urrutiko Etxearen sakea. Josu Azpiazuk Txifor lokaletik, Aupaltuna. Txintxarri lokaletik berriz, Argi Altunakin, Kristonakin gotxigeta, Aupa Jokin. Bado Urruti. Eraman. Gantxo ona. Jaso Jokinek eta hemen ere denbora emango dio. Ongi. Urrutiko Etxearen bolea ona. Defensa ditzen nahi dala ikusgarri, Erdira baina luze, hor berriz, ez ditu ongi koordinatu azken mugimenduak, eta txapapera joan zaio. Zaila hori geraman du aurretik.
Baina honek etzin nahi zaila ematen kantxe erdin pilatu intzaio, pelotaka da, baki gainea etorri zaio. Eta denbo izik izan behar bezala jartzeko, baina hola gorri mojo bat ez da garritzekoa. Ez da harritzekoa. Partida berdintzeko aukera Urrutiko etxeak, bai. Pilatu intzaio. Lau eta huts aurretik izan da Altuna. Gero sake laburregi atera du. 2 eta 6. 7 eta 2. Berriz ere sake laburregi atera du eta orain Urrutiko etxeak aukera. Eraman Jokine. Izkenean Zabalera joan da, moztu. Txokora Mikelek motzantxean. Beste aukera bat. Jokine getzio behar bezala kendu. Eta hemen gainera etorri zaio. A2 jaun Andreo, A2. Zazpina berdin. Eta hemen txeguzue. Gantxo horretara ongi heldu da. Zuzenean araxe joan delako, baina gero hemen hor txeguzue. Antzajo, zio gaine esku baino leheno. Gainera etorri zaio eta ez zin izan du. Urrutiko etxea. Bake gaiztoa, eraman Jokine. Urrutinen bolea Biurria. Jaso Jokinek. Ez du asmatu Mikelek. Ere buruari denbora eman ez ongi Zaratamarra. Jokin. Ez du behar bezala ireki. Ez du gai asmoatzetan dontan. Gantxo ederra, Jaso Jokine, Mikelen aukera, dena beretzat zuen eta barrua. Lehen biziko aldiz, oraintxe aurretik, favoritoa, Urrutiko etxea. Eta Altunak, eseri egin nahi duela uste du, eta alaxe da bai. Aulkira ator. Beno, beste pare bat irudi ere erakutsi behar dizkizuegu. Atzo Tolosako Beotibarren ateratako argazkiak. 2 emakume profesional izandako 2 emakumerenak. Rosa Soroa eta Izaskun Aiestaran raketista profesionalak izanak biak. Atzo omendu zituzten Tolosako Beotibar pilotalekuan. Eta hango pare bat argazki baditugu, hemen txegituzue. Ondoren gaur egungo beste raketista batzue jokatu zuten, eta hause, irudi hause, garaibateko argazkia eman zieten opari. Merezitako omenaldia, raketista profesionalak, izeneko elkarteak antolatutakoa. Zorionak, Rosa Soroari eta Izaskun Aiestarani. Suelta de la hostia, fuerte. Me estás un poco esto. Te la mueves arriba. Altura. Y de arriba ya has visto de gancho que no te va a hacer nada. Tienes otra altura. Emakume pilotariak aipatu ditugu. Gaur izan dira berrizen emakume Master Cup txapelketaren finalerdiak. Lehen mailan Maite Iriartek 18 eta 12 irabazi dio Oiana Orbegozori eta Eneritzarrietak xeatu egin du Iratxe Ibarra 18 eta 2. Beraz finala Maite Iriarte eta Eneritzarrietaren artekoa izango da. Elite mailan berriz, Leire Etxanizek 18, Leire Garaik 3 eta Maider Mendizabalek 18, Maili Mendizabalek 10. Finala Leire Etxaniz eta Maider Mendizabalen artekoa. Abenduaren 6an izango dira. Eguerdian 12:12etan
finalak Sopelako udal pilotalekuan. Euskal Telebistak zuzenean emango ditu, eta bertara joan nahi izan ezkero berriz, badakizue, abenduaren 6an, eguerdian, Sopelako udal pilotalekuan. 8:07 Urrutiko etxe aurretik, atera du sakea. Jaso Altunak, haungi gainera. Urrutiren bolea. Ezkertzearra, orain agintzen ari da Urruti. Jokin, ireki. Jaso Urrutiko etxea. Altuna ezker hormaren bila, pasa egin du, oso bizi. Oso bizi. Aurreneko hankapauza otxoa, zabare abituek eta geho, gaina min gehi intzio pelotakarra horrek, pasa intzio gatzenen. Sakea berreskuratu du, sake egindakorik ez du oraindik inork eramateko bat izan du Jokinek, eramangabe utzia, eta sakez bi falta ere bai, biak laburregiak. Besoa, ez dute zaio pixka bat moztu. Lehen egindako bi hankasartze horiekin. Beti ikara eta gehi otortzen dek nolagotan burua eta besoa mozture askotan itetek bai. Baina aurre egin mutileet. Altunaren sakea. Orain arte zesan, tanto ederrak bai, baina elkarri erraztasunak ere haundi xamarrak. Bai, tanto latza jokatzen daitut, bizie, joku bizie, azkarra, defensa ikeragarrizko, tanto doktorek izan ditu eta denetik, beti izaten duna, lauta den olako ritmo jokatzen bali maek, pelotak gauztitan azkoatzea, baina, eta gero hankasartzen bestela haundi xamarrak indizkie, Jokinen bati, bi falta saketik, eta azte zartada eman dio. Eta Urruti behak bukatzeko garai eta erreztasun dezente eman dio. Baina ikusteko politezia eta emozio handikoa eta dotore. Eta gaztea berriz aurretik. Hemen bolea bat luze eta hurrengoa berriz txaparen gainean txikitu. 9:08. Hemen dituzue agintariak palkoan. Bilboko alkate jauna. Bizkaiko Aldu nagusia. Rementeria jauna. Arantxa Tapia sailburua. Bizkaiko kultura diputatua Amezketako alkatea. Zaratamoko alkate ordea. Barrura egin dio, Jaso alere, Jokin, Ormabikoa, ikuskarria. Pentsatzen ari ninduan, nola ez aizor bila joan. Airearen bila joateko iruditu zait. Ni pentsatutena, zein beharroteu, iriki dejala, eta atzeren bipa eta eteketa. Doktore markatu dik. Hortan zeo galdea, Urruti pelotai oso kompletoa, etena zeuket, baina Jokine bazauke pelotai gutxik eta kirolari gutxik izatu dena. Magia. Hor desberdin ere, util hau. Eta guai kontan ikusi, kantxa erdin, errez amaten di baina ezkarre jarrita nola ezeatu. Oier iribarren mezua Euskal Herriak eta Euskarak jai Pablitok eta Urrutiko etxeak gazteleraz hitz egiten badute. Altunaren sakea. Gaizto, baina Jaso ez, lauan bote egitera. Sake eramale ikuskarria da Urrutiko etxea. Gaur egungo honena zalantzari gara. Eta gaur hortan oso bai den,
Altuna, txokola, jaso urrutik eta bere buruari denbora eman, ez da gire zotezen kanpoan izango. Guai aurre etxeko pelota zin, urrutik, ala. Zabalera, eta Altxabai baina bildu ez. Ez da gire zotezen, baietz esango nuke, kanpoan izango zela. Hala iruditu zait, dudamudan normalera kolpea tiratzea izaten da, eta hori egin du Jokinek. Baina, pilota jo beharrean bote egiten utzi izan balio, kanpoan izango zela esango nuke. Ea hemen tankerarik ematen diogun. Kanpora zekoan. Nik uste baietz. Ez du beine jakin. Nik uste baietz. Bederatzi eta 10. Beira, ze sake eta ze nolako erantzuna. Bai, sake erantzuten ikuskarria. Ikeragarri ondo bilik eta gaurre. Denen ez gai ondo, baino hortan oso ondo aile gaurre. Urrutiko etxea, partida berdintzeko aukera berriz ere. Gurutzatua, irten zaio eta erki utzi dio. Bide dotore erantzuten sakei, ezker ezkentzen. Ole aurrutik. Saker emate oso gutxi, ez egit, bakar bat izan otean, Kanpora joan zaio! Pilota gurutzatuta zijoan, ezker horman sartzera. Sartu aurretik jo du eta hil edo biziko jokaldia. Huts edo kausi egindakoa. Eta kanpora egin dio. Berriz ikusiko dugu, polea bihurria. Poleari ez dio beste zenbaiten indarrik ematen urrutiko etxeak, baina ezker hormara askotan sartzen du, oso bihurri gainera. Eta hemen txeuzue Jokinena. Bukatzen jute, arrisku ondu gartu izkik. Eta gutxi gati baino kanpo aldeitzia. Bihurritik motxen batipat oso ondo ikeik urrutik. Ez di beste emedatzu bezin indarzue, baina bihurritu bai, eta milikeik. Hau motzantza, baina sake gaiztoa. Eta tanto urrutiko etxearentzat. Lan erdietan gauzak ez zinestuago. 11 eta 10. Zaratamar aurretik sakez egindakotzat zenbatzeko moduko lehenbizikoa. 154 pilotaka da. 31 minutu terdi. Erne, Altuna. Hau, are gurutzatuagoa, eraman. Urrutiko etxeak, bolea formabiak. Eta Altunak. Etxian. Niako egina izan du. Baina ezin. Oso behartuta iritsita. Oso behartuta. Urrutin jokaldi egona izan deke aurreneko behasmoa huen ezkargatxoa sartzea eta pelota barrua intzio. Eta atzenen bolea eta bipa eta indik eta oso nahi izan deke. Jokin behartu da itxita dejada indik, baina oso behartu da itxi alako. Berriz ikusiko dugu errepikapena eta iragarkietara joko dugu gero. Hemen txeuzue, lehenbizi ezkerra irez jotzeko asmoa zuen bai, azkenean eskuin bolea. Ormabiko dotorea eta Jokinek berriz ere utsala kausi. Kale edo dale. Eta tantoa gorri, 12 eta 10 iragarkiak.
12-10, Urrutiko etxe aurretik. Aitor Urbitarte Txangurrok Orioko Kaiuatik bidalitako mezua. Fernando Amezketarra bat izan dek, baina Jokin ere gerturatuko zaiopa. Urrutiko etxearen sakea. Diruaren joera berriz ere oso gorria, 12-10rekoarekin 140 orantxe. Urruti. Presari gabe. Bate gurutzatua, garbi irten zaio. Moztu Mikelek. Barrua itzio gala egoz, ondo moldatuek. Ezkertzearra luze. Barra, egitua. Altuna, Ormabikoa, txapapera. Lege zarreko Ormabikoa jona izan du hor. Ez zaio nahi bezala irten. 13-10. Alderik handiena 5 tanturena izan da, baina urdin zazpietarian. Zazpina eta zortzina joan dira, 10 eta 8 Altuna aurretik, orain 5 tanto segidan Mikelek. Hemen txeuzue. Altunaren azken jokaldia. Atxar ditizaile, jokaldi egiteko. Oti zabala, oti hogeto angulok eta aprobetxatzeko. Errezagoak. Hau, luze, ontzat eman dute. Jokin protestan. Uste luze izatela, iruipenan ere ala, Eskutik irten zaionean, eta batez ere aurreko hormatik irten denean luzegi joan behar zuela zirudien, ea. Arki ikusiko dek. Ea. Arrastoa atzetik. Arrastoa erdi-erdian jo du. Atzea hotik, Ez, arrastoaren erdi-erdian nik uste. Arrastoaren erdi-erdian. Zer partetik. Hanka sartzea epaileak. Hanka sartzea handia. Bai. Hanka sartzea handia epaileak. Hau labur, baina balekoa. Eraman Altunak osongi gainera. Ezkerra ire luzea, boleaz Jokin. Urruti, ezkertzearra. Errepikara zigin dute. Protestan Urrutiko etxea. Eta errepikara zigin dute eta iruditzen zait aurreko jokaldiak izan duela. Nerezat arrazunik. Bai duta. Hortzegoan jarrita eta hortik pasa nahi izan du ditu Jokinek eta buelta atzetik dena librezekoen, aurretik bai. Hemen ikusiko jo. Neuretzat ere etzen buelta emateko. Hortxe duzue. Bera joan da gainera. Atzetik eta aurretik leku ez zeuge. Nahi leku ez zeuge. Bera joan da gainera. Baina aurrekoak hainbesteko polemika eragindu. Hanka ez ote du sartu pentsatzen nahiko zen atzeko epailea. Aurrekoa ere polemika garrapatuta. Gaina behidatua egundek eta Urrutik pelotaka da jontan bertan ez den buiturei. Oai gontan, nahiru ipena bidek. Jaso Altunak. Ireki. Ongi Jokin. Golea Urrutiko etxeak. Ezkertzearra. Tantoa egin beharra dauka Altunak. Partidari eusteko. Txokora, efekto ondiarekin. Eskuinez jaso Mikelek, Ireki Jokinek. 11garrena Amezketarraren za. Partiduko tatu gorrentako bai, izate. 25 pilotaka da. Elera 190. Aurrera Elena. Balkoan nago, Arantxa Tapia sailburuaren ondoan, Arantxa, arratsaldeon. Bueno,
oso beharrezkoa zuen Gipuzkoarrek kontua partidari usteko, ez da? Nik uste baietz, nahiko bizi joa urduritasunare badago, baina, nahiko berdintxu dikoa, baina behartzan bai, pixka bat animazio emateko berriz ere. Txio ikaragarria dagoela somatzen da, gustuko alduzu ikusten ari zaren orain arte. Bai, nahi pelota gustatzen zait, baina partido bizia danian horrelakoa, eta, bai, gustora. Ez dakite galdetu sailburuari noren alde dagoen Gipuzkoarra izaki, edo honenak irabazi dezala, edo... Bai, partidua ona dijoa eta honenak erabazi dezala, baina, biak mutil jatorrak izan dikan eta partida bizia izan dian, Gipuzkoarren alde ingo de gaur. Eskerrik asko, Arantxa. Eskerrik asko zuei. Eta Unai Rementeria diputatu nagusia, aldu nagusia dira, Bizkaiko diputazioko aldu nagusia ere bai, Unai, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Zer iruditzen finala, Unai? Oso intensoa dela. Bizi-bizi dago, biek nahiko bardintatuta dabiltza, eta hemen giroa itzela da oso ondo. Gustora, hau ikusita. Kantonak, polemika ere bai, etzaio ezer falta emozio ere bai. Baina holako intensidadeako partidu baten hori derregorrez egon behar. Ez da, polemika askorik ez dagoen, posizio dalata, baina, bardintxu dauzenien nervioak puntan imintzen direz, danontzako, eurentzako bakarrik ez, guretzako bai, ez da, baina hola bizi behar da partidu. Eta derbi bat gainera, ez, aspaldiko partez. Benetako derbize, Bizkaitzar euskaldunek edozein kasuten, baina Bizkaitzak Gipuzkoarren konta, bai, derbi benetakoa. Favoritoak irabaziko aldu? Ez dakit, nik Bizkaitzarrak irabazten edo, Mikel esetzen dut eta gainera oso estiman daukon Mikel, eta nik uste dut, guzteko jatin irabaztea, benetan, hori bai. Eskerrik asko, nahi. Hori, mi esker. Arantxa Tapia eta Unai Rementeria. Partida begirik kendu gabe jarraitzen, sake gaiztoa, ongi eraman hori ere Mikelek, sokoan zoragarri utzitakoa, hobeto usterik ez dago, eta sake errematean, hausi aurrenekoa, ez dakit ez ote den aurrena izan, baliteke. Mikel Egiguren puntista hundiak bidalitako mezua, naiz eta Mexikon egon, lau euskaldun elkartu gara, Igor Arregi, Alejandro eta Alberto Ituarte eta Nineu, gora pilota munduan zehar. Eskarrik asko Mikel, eta besarka dabana Mexikora. Iñaki Lertxundi, teknologia gutxi erabiltzen da pilotan, tantu horrek finala aldatu dezake. Alegia, epaileek errepikapena baliatu izan balute. Futbolean hasi dira, pilotan ere, guk noski, enpresen ligaren eta pilotaren esku gustura jarriko genuke genituzke geure baliabide guztiak. Ederra izan da eta Mikel iritsi egin da dezente behartuta azkenean 13 eta 14 partidan sartu da berriz ere hartuna. Ez daki sekula partidaz kanpo egon den, baina gainean da norgehiagoka berdintzeko aukera izango du. Ondorengo 15an, guk ez daukagu beste etenaldirik egin beharrik beraz, eutxi egingo diogu. Konexioari partida bukatu bitartean. 198 pilotaka da. Gogorra de bai. Bai, 13 eta 14ko ia 200 pilotaka da asko dira, eta erritmo honetan ikaragarri. Venga, hostia. Venga, sakearen garrantzia azpimarratzen du behin eta berriz. Ekaitz Saralegi. Euntze txantrearen mezua, aupa altuna, gure aike poz-poz ikusteko irabazi. Tello Ugartek, Egurre Urruti. Xausarrek, Amezketako Ametza tabernatik finala jarraitzen. Aupa Urruti. Argi bilea di, Xausar. Jokin Etxaniz, arratxaldeo. Bai, arratxaldeo. Finala pinpilean, Jokin. Bai, por momentu bat, Jokin ondo hasi da, gero Mikel ja gehiago agindu dau. Tanto Luzeska horre jarraian lortu dau, baina, justo berriro ja
Jokin sartu dala partiduan, da hortxe da, a ber, sakekin pixkat asmatzen da ben, da sake bueltan, bueno, aukera gehiago izaten da, baina, bueno, asko inbarko du, nahi badu irabaztea, gogorra dauta. Eskerrik asko, Joki. Ia sakean asmatzen duen, ekaitzak berak azpimarratu diona, ez? Atera du sakea. Ongi erantzun dio Urrutik berriz ere. Aurreratu eginda, ezkerra irea. Forma bikoa ezainona. Gantxoa, Urrundik diotakoa, ez du behar bezala gurutzatu. Benetan! Aukera izan du, Altunak. Aukera izan du, gurutzatzeko pilota zuen, ezker horman sartzen asmatu izan balu. Urruti saltuta harrapaz ezakeen, baina ez du gurutzatu eta Urrutiko etxeak zoragarri baliatu du. Ibai Otañok bidaniako Erniope lokaletik, hau Altuna. Berreun eta 8 pilotaka da. Hostia, tal, métele todo al rato, chapa, y sin miedo, como si fuera una cortada, hostia. Pelota gilea bilatuek eta doktore indik, txokoti zabalea bole horrekin. Berezik asmatu, biik izatezki gabukera bukatzeko Jokinek ez dik asmatu, tatzenen, datu Urrutitzat. Lege zaharreko hormabikoetan ez dik asmatu Altunak. Ez. Efektuarekin. Da jokaldi horreko izedik. Tatko ikendek, oso ondo ikendek, ego bestela eburu esaltzen dek. Sakea luze baina balekoa. Biladoa. Kanpora. Balekoa izan da. Bazirudien kanpoan behar zuela eman dion indarrarekin, Altuna epaileari begira geratu da, baina ontzat eman dute eta azkenean barruan izango zen gainera. Indarra handia eman dio. Baina barruan izango zen. Epailea makur egin da. Hemen Urrutiko etxea. Barruan izan du. Hortxe duzue. Eta bai, barruan izan da. Errepikapen zoragarria. Era bat argigarria. Zeharki erantzuten sakei oso luze. Jokine, Olea loratua. Aurreratu eginda, beste bolea bat, bizi ezker hormarantz, jaso eta ireki apur bat Mikelek. Gantxoa, zabalean luzen aita, eraman Mikelek, Jokin. Erra, airez oso ongi Urrutiko etxe, hau ere tanto gogorra. Aukera, Jokinek ona. Oso ona ere, hanketara zoragarri moztutakoa. Baina gurutzatzen ere asmatu du, eta hori funtsezkoa baita. Gurutzatzen asmatzea funtsezkoa da. Beti izan da, baina gaur egungo jokoan are gehiago. 14-16. Mikel Arunbe, arratsaldeo. Ez dago amore emateko inorre. Zakeratik ikusten dela biak ez ezela nahiko nervioso, da Jokinek lortu da importantena, ez? Zakeratik partiduari entzi, eta hor da, eta partidu zirek ikustu dut. Dena den, agintzen markagailuan alde gutxirekin, baina Urrutiko etxeari da. Bai, baina bi tanto baiti bakarrik eta peloton ez da erakusten beste txapeleketako beste partidutan erakutsi da nagusitasun hori bai Jokin meritu da, eta bueno, lehen esan dutena, partidu zirek ikuste dut, eta edonok iradaz leike oin. Eskerrik asko, Mikel. Bale, zegoen. Beira, zeinen irudi ederra, armaiak, mutpuru beteak. Zahar eta gazte. Eta gizon eta emakume horretan zenbat aldatu den. Pilotalekuen fisionomia.
Berriz ere luze, pasatzen utzi dio eta ez du asmatu. Luzegi joango zelakoan, pasatzen utzi dio, baina balekoa izan da. Hortxe duzue, garbi. Ez zuen urruti, lauterdiko marra, baina barruan izan da. Urrutiko etxea. Eskuinez erantzuteko modukoa. Ezkerra ire ez ainona. Ez du behar beste ireki Jokinek ere. Eta hemen kantoa urdin. 15-17. Protesta zakar samarrean. Mikel Pablo etortzeko esan dio. Ez da komeni horrelako bategatik konzentrazioa galtzerik. Ea, hemen ikusiko dugu. Lehenbizi ireki egin du Jokinek. Gero eskuinez txokora. Eta Jokin errepikapena ikusita buelta ematekoa iruditzen zait. Jokin bera dezente joan da Mikelen gainera. Aire bileku baita eta etzin espero. Errepikapena ikusita berriz jokarazi beharrekoa iruditzen zait. Eta horixe adierazi dio epaileari. Bera etorri da nire gainera. Erki eutxiki horri ere. Horagarri. Hormabikoa bolea, ziritsi eta moztu. Altxe Jokine. Altunaren bolea Bihurria, oso Bihurria eta tanto. 16 eta 17. Oskar Lasak dio. Buelta ez bata eta ez bestea. Alegia, buelta goean. Etenaldia eskatu dute orain. Bizkaitarrek. Urrutiko etxeak izan du. Azken etenaldi, bigarren etenaldi luzera. Lautanturen aldea ziristeko aukera. Baina ez da alakorik. 16 eta 17 eta sakea gazteak. Eta estutuko aldo, bai, estutu galanki. Irabazterik izango aldo, hori ez dakigu. Eta finala desberdinek izate dira, bai. Gorka Aranberri, Orioko traineruko patroia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gutxitan bezalako emozioa dauka gaurko finalak. Bai, finala hori eskatzeu, ikusleantzako behitu nola betean frentoia, eta ikuskuzuna ikusten nahi eta ikusleek osatzen bintzat. Kontxako bandera lortu zen duten zuek, atzetik aurrera joan eta azkenean bandera eramatea. Gertatu galda gaur hori hemen? Ez dakit, Altuna oso ondo hasiak, bentaja desenti hartu du, baina bestia buelta mande joan digan eta ikustaba bukera arte, gukan ingin jo bezala, segi berra daula, hemen 22 iritsi arte, inorrek ez du parti biraziko eta segi berra daula. Hasiak era, urrungego denbora diapistatzen. Siga, segi. Venga, ánimo! Eskerrik asko. Ba, eso bai. Andoni Ortuzar. Erebeko lehendakari ere ikusleen artean. Jorge Elipe pilotazale madrildarrak finala on fire. Finala xutan da bai.
Bote luzeko eta One Walleko euskal selekzioa Pastotik lauterdiko finala ikusten eta argazki eder bat ere bidali digute bibazuek. Jokinen sakea. Erantzuna berriz ere oso ona. Bolea indartsua. Boti bolea zeramandu Mikelek. Txokoan Ñakoa harrapatu eta altxa. Berriz ere txokoan ona. Eraman Mikelek. Eta luze jarri. Eta Jokinen bolea gaizki joa. Asko balio zuen honek eta urrutiko etxearen zat izan da. 18-16. Pilota zailak eraman ditu bizkaitarrak. Eta lautanturen aldea ziristeko aukera izan du. Hori ez du lortu, baina biren abintzat badu eta sakea. Bitanturen aldea eta sakea azken txampan urrutiko etxearen zat. Azken eten aldiragoaz. Hor jokaldi ondo izango, baina pelotakia botea, Zortzi eta 16. Urrutiko etxe aurretik. 248 pilotaka da. 49 minutu partida. Ezkerzearra. Ongi Mikel. Hor zintzilik ahatzaigo jozondo jokitzea. Ongi, eman dio. Bai. Luzegi. Oraingoan asmatu du. Oso behartuta sartu beharra izango zuen. Sartzen saiatu izan balitz. Baina, oraingoan asmatu du. 17-18. Gauzak estu. Aurrera Elena, Rubén Melotirekin. Sí, gran final, sí, emocionante. Bueno, han tenido ratos de todo, yo les he visto un poco nerviosos a los dos. Mikel, pues bueno, está un poquito, las piernas no le van muy bien. Altuna le ha cogido ventaja, le está jugando muy bien, le está moviendo, está ocupando el centro del frontón y le está moviendo un poco. Y el partido está muy abierto, no sé decirte quién puede ganar ahora en este momento. Pues era lo que te iba a preguntar, ¿qué va a suceder? ¿Qué va a pasar? Complicado porque mucha alternativa en el marcador. Ahora Urruti le veo un poquito cansado, Jokin lleva un poquito más la voz delante del partido. Veo el partido abiertísimo. Es que ricasco, Rubén. Amazortzina, A2 jaun Andre Hogado. Sake eramalerik handiena, hauxe da gaur egun zalantzari gabe. Ez baita sakeak eramatea bakarrik, nola eramaten dituen, non jartzen duen pilota, eta askotan jartzen du gehienetan irutik atzera bote egitera. Eta Jokin bera ere bai, Eta Jokin bera ere bai. Ez Urruti bezain luze. Baina zintzilika bai. Zintzilika pelota askotan jarri. Jokin ere aurrelaria izateko, hain gaztea izateko oso sakera male ona. Dirua urdin. 18 eta dirua urdin. Altunaren sakea. Orain ere zoragarri erantzun du Urrutiko etxeak. Bolea luzea eta ona. Jokin ezkerrez jarri da. Ez du asmatu. Zabalera nahi zuen. Mikelek ere ez du asmatu. Aserre Pablo aukian. Aurreratu eginda. Gantxoa salduta geratu da orain. Atzera etorrean eman. Mikel. Zabalera. Señor Jokin. Barruan. Aukera Jokin egireki. Jaso Mikelek Jokin beste aukera bat. Emerezita 18. Ez dakit zer eskatu duen. Ez dakit Mikelek zer eskatu duen. Zabalean kanpoan izan dela.
Ez dut ezer susmagarririk edo zalantzagorik ikusi, etenaldia eskatu beharra ikusi du Pablo Berasaluzek. Zabalera jotako ura iruditu otezaioa Mikeli kanpoan. Hemen ikusiko dugu protestan ari da behin eta berriz epailei begira. Ea lagunok lokalizatzen duzuen dudakoa iruditu zaion hori edo kanpoan iruditu zaion hori izan baldin bada behintzat. Mateik hor behintzat horreat. Neri oso garria iruditu zait, ez dakit. Ea aurreko txapapeko kamerak hartutako irudirik baldaukagu edo zabaleko kameretakoren batek. Eta etenaldiekin ari dira orain. Ika-mika bizian, hirugarren epaileak kargu hartu diez dagokiela beste etenaldirik. Xabi Andueza, ea jakiterik daukazun zenbat dituen agortuak eta zerk eragin duen polemika. Bi polemika dira hemen, bata bestearen atzetik. Hemen gaude pelota baino garbioz. Hor ez daiz. Hemen. Haren pasatzeko, bai. Altuna jo egin duela pilota. Eta horretan arrazoi izango du. Horretan arrazoi izango du. Golea. Eraman Mikelek, Altunaren aukera. Txokora gaizki. Berriz ere txokoan utzi nahi izan du eta ez du asmatu. Asier Otegik ere horixe dio, uste dut. Jokin Bizkarrean jo egin duela Urrutiren pilotak. Agian horretaz kexatzen ariko da. Arrazoi izango du, bai Asier. Jon Artunak ere gauza bera dio. Gaurko honen ikustaguna, jokaldia askotan, bebure salduta bultzatzeinen bakik. Hor kalte handi ikeziek eta pelota jotzago garaien, hor Jokin paren pasaek eta nik uste ukutu indula. Hor zala, bai. Eta atxeden aldikin, Jokin Altunari bat geratzen omentzaio, atxeden aldi bat, eta bera eseri da pentsatuz Urrutik eskatu dela, baina Urrutik etzaio geratzen, eta horregatik altxatu egin du. Urrutik agortua ditu, etenaldi guztiak, hor Urrutizaleak ikusten duzu, nola sufritzen ari diren. Eta gogorrik eragarri partidu, Rimontan, 281 pelota gara. Oku bizit azkar hortan. Ez da garritzekoa, denatan etzeko asmoatzek. Hemen dierreza, esatea, ez dik asmoatu, beru saldu dit, baina pelota gabizitan etzeko asmoatek. Horren azkar gauta. Aurre hazia. Aurrera daua. Eta erantzun ona, gantxoa Mikelek. Golea Zormabikoa, ez du asmatu, Jokin. Erki Mikel barruan da, eta txapapera joan zaio. 29 Urruti aurretik. Eneko Maizen mezua, 22 urte zazpiko munduko txapelketako trinketistak ere pilotaz gozatzen, Buenos Airestik goraintziak. Aupa Eneko. Eta hau pauz antzaudeten trinketista guztiak. Eta Txangurroren galdera. Lehen pega-paga uan. Orain arauak zer dio. Pega-paga alegia. Kontrarioa jotzen duenak, baina ez hori ez da horretan. Eta pilotak txapagainerako norantza baldima darama balekoa da, eta jokoa baldintzatzen baldima du ere, eta gainera jo duenak baldima du errua gurutzatu delako, berez nik uste errepikarazi ingarko luketela. Xavier, eta ben artekariak lanean jotake, Josinazio Alartza gure ondoan berak esango dugu orain nola dagoen dirua. A ber, diru doble momentu ontzara eguteko txaron da. Eta zema gora bera izan ditun. Bai, diru bai ditzet, ez da. Segi lanean. Alartzak lanean segitu nahi du. Xabi, hemen inguruan baldima zaude. Zatoz mesedez. Hemen txedaukat eta
Euskadiko Pilota Federazioaren araudia, begiratzerik baldima daukazue, pilotak, bi pilotarietako bat jotzeari buruz zer dioen. Azken tanto polemikoa berriz osorik ikusteko aukerarik baldaukagu. Ea, ikus dezagun. Urrutiko Etxeak ederki erantzun dio, golea luze Altunak. Ez dakit, denborarik emango diguten. Hemen Zabalera, zain Zabalera ere. Hemen Jokinek jaso, golea Zabalera, urrutik. Jaso Jokinek. Horixe izan da, bai. Horixe izan da, eta gero Jokinek bukatu duenez, horregatik, ari zen protestan Urrutiko Etxea. Tortore erantzun zio. Ormabikoa, hau bai ederra! Hau bai ederra! Efektori gabe lege zaharrean egindako Ormabikoei ez die etekin handirik atera orain arte. Baina oraingoan bai. Epaile Errioxarrak ditugu hemen, Iñaki Lertxundi dio, gaur txarrenak epaileak. Hauek ere, ez zurrara izkoa dituk Lertxundi eta tartekan kasartzen ditek. Az emozioa, ikaragarriek. Hogeina, Altunak 21 urte ditu eta bigarren finala du hau. Lehen bizikoan 21 egin zituen, bigarrenean 20 baditu. Igor Rotaegik ere dio, jokoak segi sekula ez, falta edo buelta, eta neu ere horretan. Sakea luze, zazpitik eraman Mikelek Jokin. Gaur olako pelotak eta aurreatzen gora, eta 21 garrena. Aurten ere 21 egin ditu. Batipat zeak esan dik, belokit, hankaz da dailela lotu atzen da, horra urreatzeko garaien da pelotana, urdu nibilik urrutik gaizki guain izatik bera urtera, horra urreatzeko, eta aurrekotan dore bai, eta holakotan atzeak egin beti, atzeak. Iaz 21 egin zutenean, partidako azken tantua, bat ere konbentzimendurik gabe jokatu zuen, federik gabe jokatu zuen Jokinek, erabakitzeko uneak eta pilotak adak izan zituen eta ez zuen horretarako grinarik erakutsi pixka bat besoa moztu egin zitzaion. Hau ez tepa besoa moztu zitzaiona. Tanto hartan bai eta askotan esan dik horrelakoetan orduan ikasi nuen azken tantoa fedearekin jokatu behar dela. Ez dakit beste bat edo bi geratzen zaizkion aurtengo finalari, baina nik uste fedez eta tantoak erabakitzeko grinaz jokatuko dituela, bat izan zein bi izan. Altunaren azken sakea, 21 urteko txapelduna izango ote dugu. Ala balitz nik uste historiako gaztean alitzateken lauterdia. Patxiuri uste dela, Patxiuri? Hilabete gutxioen jarekin, bai. Atera du sakea Jokinek, labur, eraman, Urrutiko Etxeak. Txokoan luze. Berriz ere ezkerra irez, gantxoa ez dio hor erasan. Jaso Jokinek, Urruti. Luze, baina balekoa 20 bana. Iaz bezala, aurten ere 20 bana. Urrutiko Etxeak bizirik segitzen du. Eta orain aulkira etorri behar
hogeita banakoan epaileak, hirugarren epaileak agintzen du eta etorri beharra dago. Etorri beharra edo, partida eten beharra izat Urruti etorri ez da egin, hor duzue. Errebote ingurura doa, Paulo Berasaluzeren esanak entzuten. Entzunez. Hau luzea baina balekoa. Eta Jokinek bi final da bi goita bana. Eta bi goita bana. Eta irureun di pasaitu pelotaka da. Irureun eta 5 pilotaka da. Herrien honetarako asko da. Ordu bete eta 3 minutu eskaz. Eta partu ikusgarri izaten ari. Denet izaten ari. Baina emozioa eta joku eta denetik. Deneta polite. Eta jorkoien urtetan izan bidoa. Bai horixe. Urtetan izan bidoa. Aupa Jokin, itxaslur taberna zurekin. Jaionek, Aupa Altuna. Hogeita bana eta azken tantoa jokatzera doaz. Zer egingo du Jokinek? Aurrera egingo ote du. Botigiroak nervioak airean. Hain geratu da, sake luzea gurutzatua, eraman Jokinek. Urrutiko etxeak txokoan dejara onda, jaso! Ireki Mikelek ez behar beste. Eta Altuna Lauterdigo txapeldun 21 urterekin. Ze pilota eraman du azkenengo honetan ere. Ze dejadatara iritsi eta altxa. Eta azkenean Urrutiko etxearen ezkerkada kanpora. Jokin Altuna hirugarrena, 21 urterekin, 2017 urteko Lauterdigo txapeldun! Jokin negarrez, malkoei eutxi ezinik, emozioz gainezka, ekaitza egiten ganadoa. Azte finala eskaini diguten. 312 pilotaka da. Eta Josan, amezketak badik beste txapeldun bat. Hauxe fantazitzei zuen, nik buruz buru eta minaka lortuen txapeldun izatea. Lauterdikoa fantazitzei zuen. Hau ikaragarri, emozio lautan atxoketa gauzei izaiteko. Josan Tolosa ere, emozioa garrapatua. Lauterdiko txapeldun Jokin Altuna. 21 eta 20 aurretik joan da. 20 bana berdintzea lortu du Urrutiko etxeak. Lehenbiziko txapela irabazi zuenean. 3 joren aurka, norgehiagoka irauli egin zuen. Zaratamarrak orain honetan Jokinek gaina hartu dio. Favorito argia zen Urrutiko etxea, baina 2 eta hutsean girua urdin jartzea lortu du. Errespeto latza erakusten du horrek. Hemen atzentantoa, enola eta azte pilota eraman duen. Elena Xabi protagonistarik baldin badaukazue. Bueno, badakit orain neuk ditut pare-parean. Badakit orain sari banaketara doazela, beraz. Ez, hemen txandut Jokin Altuna. Abai, aurrera orduan Jokinekin. Jokin Altuna zorionak. Urrutiko etxea zen favorito txapelduna ordea Jokin Altuna hirugarrena. Bueno, asko zurritu final guztin. Gehio ikusten itzen, tanto askotan da. Bea ikustezu oparik ez duela iken da askotan arrisku gehiagi hartzei, ez da. Nik uste nik hain dutela, baina opari asko inditutela eta
patzeko talen ez ja. Final oso borrokatua, denetik izan duena, polemika ere pila bat, danetik tentsio, emozioa, oreka. Bai, ritmontago bat eta polemika baten, eske, enez goatzen ondo baino. Nik uste era guztietako kruzadak nik neonek ekaizki bolen dut behin beste baino, askotan kontotu gabe itezut azta errexo. 6-1 aurreratu zara, Urrutikotxe baino hobeto hasi zara, hala ere gero, bera aurreratik ibili da, naiz eta zeu amore eman gabe ibili demora guztiak. Ba, seikin baratzen, hemen ondo aurkitzen ditzen fisikoki, oso ondo aurkitzen ditzen da horre laundu dit, ez, buelta emateko, egi esan galtzeko bate bildurri gabe etorri naiz eta lehen urten galdu, azkeneko astetan era bat haitut, lehen urten galdu inula eta espina hori batean nahi nula, baina nire buru esan diot, gauz egon da ere zer egiten da, lasai jokatu batela eta gozatu indetorko partidu. Jokin, zailena egin duzu 18 eta 19 aurretik jarri eta gero 2 opari segidan bata bestearen atzetik, ze pasa zaizu burutik une horretan? Ba, momentu zailek izatea ez, baina oitan ez nau besteek zentratuta segi, lan egiten segi eta honeaino lanagatik iritsi naiz eta partidu hontan ebai nik uste irabazitela, ez detelako itxita lan ez ditutelako. Urrutikotxearen azken pilotakada hori kanpoan ikusi duzunean? Kriston emozioa, egi esan, nire burui esaten nion, txapela bat merezi nula, eta hala uste nun ez, baina hontan ez balin bazan argi neuken planen segitu genula, eta bueno, txapel bat egin elaute jatzen. Bueno, Lauterdiko txapelduna zara eta historiako gazteena Patxeugiren atzetik, 21 urterekin Lauterdiko txapelduna. Siniste alduzu Jokin? Ez, egi esan, enun espero, debutatu nunen guantxen hauleko niotea, eta bueno, ez txapelangati bakarra urte guztine bai nik uste maila nahi nezelan baten da horta seiku behatena. Eskaintza berezirik, baldu zure profesionaletako aurrenengo txapelonek? Bai, nire famili, lidei, geho baitare txikitatik saltonei askola onditelako, ekaitz etxaniz, da gehien bat eri jakai nahetzako izpilua da, astero behakin lan haiket, erabat borrokatzeu megorat eseitzeko, eta behai eskenin txapelau. Zorionak Jokin, eskerrik asko. Gustura dago Jokin, gustura dagoenez, pozez txoratzen. Begiratu eta bisaia serioa Urrutikotxeak orain irriño bat irten zaio. Jokin gerturatu zaionean Roberto García Erinok nik uste ederki esan duela partidaren aurretik josan 5 partidatara favorito argi xamarra izango litzateke Urrutikotxea, baina partida bakarrera argi Altunarekin eta inorke ezin esan zezakek merezi gabe irabazi duenik. Ez partidu edozinek irabazi lezakean, gaur baki golako baten nerbio lotuta otea ez da erraza izaten pelotan, baina askote suelto ikusiek Jokin eta gaur erakutsi pelota handiala eta gutxik izaten duen bezala, baina etorri keharriko pelotan idala eta Urrutikotxean nahi dituzata gaur pixka lotuta biliala, baina finaletan atzenen hor eman behakena eta partidu batea izatek eta bakik nehetzat ez uste handie, Jokinek irabaztea, favorito igual pixkat ibilbidegatik Urrutikotxea ibilbide ikeragarri duklako eta txapelzean digilan irabazi ziolako behau favorito igual, baina nehetzat ez uste handie ez da izan. Eta txapeldun bi eskua behar izan ditu, behar bezala jartzeko. Eta Jokin Altuna. Haundie, pelota desberdin, ikaragarri. Urrutikotxea txapeldun orde, Altuna txapeldun. Bietako edozeinek irabazita ere merezitako txapela izango zen. Altunak iaz ligaeskan lehenbizikoa galdu egin zuen, alere finalean sartu zen, aurten lehenbizikoa galdu ligaeskan berriz ere finalean sartu eta aurten irabazi du. Zenieke, ona etorri eta zuri babesten eta apoiatzen egon diren guztie. Atxaldeon. Eskerrik asko, denai. Honeaino zue bezalako afiziongatik iritsi naiz, eta
argi neuken, galtze balin manune lan eseituko nula, zuei txapela bat eskaintziatik, eta guantxe bertan, nire amets guztik egi bihurtu eta zeru nau, eskerrik asko. Nire amets guztiak egia bihurtu dira eta zeruen nago, eskerrik asko. Txapeldun latza data, seguro beste txapel mordoa irabaztekula. Eskerrik asko, biok merezi Berehala izango dugu Urrutiko Etxearekin hitz egiteko aukera. Saria jaskotzeta zijoala harrapatu du Helenak Jokin eta Urrutiko Etxea berriz bueltan harrapatuko du. Pilotazaleak aurkietatik altxatu dira. Hankak luzatu ere egin behar dira. Eta hemen dituzue finalak utzi izkigun zenbait irudi. Slow motion teknologiaren laguntzaz. Eta hemen da Mikel Urrutiko Etxea, Xavier. Aurrera, Xavi. Bueno, Mikel, tanto bakar bategatik, baina txapelak ies egin dizu, kontau. Bai, pena ez, tirola holatze da, tanto bategatik galdu dugu. Irabazi ere toka liteke, baina, bueno, azkenan galtzea, eta, bueno, zoriondu besterik ez daukat, ez. Nik uste dute 22 lortu baditu merezita izan dela, eta zoriondu besterik ez daukat, azkenean txapela galdu da irabazi, finalean egotea ere garrantzitsua izaten da, eta horrekin joan beharko nahi zitzera. Hasieran batez ere kosta egin zaizua, ez dakit, pixka lotuta hasi zaren partida, alde etxo bat hartu du, gero berriz ere aurre hartu diozu, baina... Bai, hasieran kosta izaitez, baina nik uste dut bere meritu haiti ere izan dela, azkenean nik uste dut ila bizi urten da, arrizgatzea lehenbiziko tantoetan, txapatik oso gertu pilotaka guztiak eta urtu nintzaio, ez? Zorionez buelta matea lortu, partiduan sartu naiz, baina, bueno, gero hor joan gara, diferentzia handirik adatera gabe, eta azkenean batek irabazi bastuen. Aurretik jarri zara, hor tantu batzutan polemika ere izan du, emozioa denetarek izan du finalak, Bai, polemikazko tantuak ere izan dira, ez? Azkenean ritmo honetan jogatuta, polemikako tantuak egode izatea, askotan normala izaten da, batzutan epaiek asmatu ditu dute, beste batzutan ez, da, bueno, hori jokuaren parte ere da, eta ez jakoz buelta hilarik eman behar. Maitzarekin ez pentsatzen du, baina agindako partidarekin gustora, Mikel? Bueno, zenbait momentutan akatsak egin ditut, baina, bueno, normala da. Azkenean ikustu dut pilota beragotik ibili bar nuela, berak ere aire sartzen zidalako, eta mostrak orduan igual ez dut asmatu. Baina, bueno, esan dizuan bezala, erritmo honetan, da nik uste dut biok erritmo handian saiatu garela jokatzen, eta normala da batzutan asmatzea eta beste batzutan ez. Txapelketan zehar, bueno, ikusi dugu pelotaririk onena izan zera, zalantzari gabe, baina gero finalatzuk ere esaten zenuen, finalean jokatu behar da. Bai, finala jokatu behar izaten dira, ez, biak utzetik hasten gara, hemen batek arrizgatzen badu eta dena urtetzen bazaio, zai jartzen da partidua, ez, eta nik uste dut hortik joan dela. Gauzea, berak hasieran txapatik oso hurbil ibili du pilota, batzuk txapa ikutzen baina ona izan dira, eta bueno, asmatu indu, ez, eta bueno, asmatzen denean, zaiagoa bihurtzen dira gauzak. Bueno, Mikel, 3 txapel nagusiak jarraian irabazi zenituen, hortik aurrera ez dezu gehiago irabazi, baina finaletan bai, egontzara, horrek esan nahi du hortxe zaudela, Bai, horrekin ere gelditzen naiz, ez? Azkenean finaletara iritsi barri izaten da, ez da bat ere zerreza finaletara iristea. Nik uste dut maila handiko pilotari asko daudela, denak desiatzen gaude finaletan egoteko, eta bueno, 5. finala da, beti da berezia olako giro batean jokatzea eta final baten egotea, da horrekin gelditu nahiko naiz, ez? Hemendik aurrera saiatuko gara horrelako egun gehiago bizitzen, eta irabazten bada ondo, eta ez bada irabazten ere posik, azkenean horrelako momentuak bizitzea gauza polita delako. Eskerrik asko eta animo, Mikel. Eskerrik asko.